alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Hirua omen energiaren garapena, eta baita egitura egonkorrena ere. Gaur, saio gazterako energia honekin zaudela esango zunuke Amets? Egonkor edo kafe gehiagoren beharrean? Oaintxe bertan ez dut kafeik ber. Igual duela ordu bete ordu ezakiten kafeak efektu indian ez dut uste dut, justo gaur igual itzen dugu suaren energiaren alde honez eta txarrez eta bar, eta badut zerbait, bain adrenalina sensazio hau badakatoin pixkat, ona dena edo alde honetik ainazena eramaten, zu? Nik esango nuke gaur ez daukatela bereziki hiruaren energiaren egonkortasun hori, bai suarena, baina hiruaren estruktura eta ez uste, bat bi hiru, bat potenzialitatea, bia da aurreko zean ikusi genuen bezala dualitatea eta aitare polaritatea eta guzti hau, erabakiak, no? Eta hirua da, como de repente, segitura eta agertzen da. Ze, bi da linea bat batetik bestera. Hiru da poligono bat, hiruki bat. Eta hori da estruktura ematen dira, baina nik ez dago garro estruktura ondik ikan. Sentitzet ez ez? Bueno, sua dare bai. Berez, oinarrian sua da, orduan. Bale, orduan bai. Que bai, estruktura gehiagik ez vale, oso ondo. Vale, bueno, ikusiko dugu abertze gertatzen dan. Maite Bidarte teknikan eta Amets eta Egoitz ni neu mikron alde hontan ongitorri alde erantzizera. Neurritasun edo neurrikeri, zenbat gezur eta zenbat egi, barne balantza eta kanpokoa, bat ez datozenetan. Gaueko ordu txikia pasa zaizkizu eta egun sentia iritsi zaizu, hortzi mugari begira. Konstruktora batek zuen herrian zuen makroproiektua gelditzea lortu duzue. Ospakizunetan pasada gaua, zuk edangabe inoiz baino biziago sentitu duzu dena. Momentu batean erretiratu egintzara, bakarrik egon behartzen nuelako, nahi zenuelako. Itsasoari so, pentsamenduak bidaian joan zaizkizu olatuetan barrena. Urrengo astetik aurrera, prozesu judizialak eta bar etorriko baitira, eta lan asko gelditzen delako egiteke. Hasi besterik ez zaret egin. Sosegutik eta errotuta indartsu begira zaude etorkizunera baina. Elkarrekin gauza handiak egiteko gai garela frogatu duzue gaur. Artikulazio honek aurrera begira nola egin behar duen ikustea da urrengo pausua. Erronka bat izango dena, baina aukera berriak irekiko dituen prozesu bat ere bai. Amets, gaurko bastoia esango nuke, gaurko karteliko bastoia, esango nuke, Amerikan talaura arte izango dela, bastoien artean, gauzak optimismorako joere izango dela. Bentsat, zuzen agertzen denean, bakizu alderantziz, bestalako ez, kontutxo batzuk ere zabaltza dituzela agian ez horren positiba, baina, printzipioz, maldan beragoaz, goxo. Maldan bera da maldan gora? Esango nuke malda bera erresa delako. Vale. Gero malda gora azten da. Nik imaginatzen dut, zera bezala, montaña rusa bezala, orduan gora, positiboa. Egia. Bueno, pues orduan malda gora guaz, xoabe, laura arte, orduan iruan gaude. Eta gara etorko dira, 6-7 arte, malda bera guztiak. Hiruko bastoia. Hiruko bastoian, karta horrean izan bali madukagu, pertsona bat muino baten gainean ikusten da, itsaso eta ontziak urrunetik begiratzen, bai? Baia batean dago pertsona. Bidea hartuta dagoia da, eta orain hurbiltzen ari diren emaitzak ikusten ditu. Karta honetan, arrakasta eta etorkizuneko aukera berriak esploratzeko unibertsio zabala topatu etekela adierazten danala, ditez. Abentura berrien bila joatea eta ekindako proiektuak fruituak ematea simbolizatzen du nolabait Riderboit Smithen proposamenean. Bai, eta ikusi dezakegu itsasoan barrena, itsasontzi batzu daudela.
gero, Bai. esango dugu. Gero hartuko da itxasontzea berez ere. Bale, dakizan bezala, demoralde honetan gabiltza baitare Dismait Herteko proposamenei begira, eta karta hontan, dakizunez askotan, Ray Robert Smitheko referentzia hartzen da, eta horren antzekotasun hondiko karta bat sortzen da. Kasu honetan itxasoa hartzen da, eta itxasontziak ere bai, baina karta honek gazte bat aurkezten du guri bizkarra emanez itxasoari begira dagona, leiho batetik, bai, etxe baten barruan dago, eta leiho batetik begira dabile itxasora. Mai gainean, hainbat orrialde ditu idatzirik eta koadernoa eta paperen ondoan, hainbat katilu daude, 3 poligrafo edo alkatz barruan dituztenak, hauek izango irake bastoiak. Karta honek adierazten du ez gaudela nahi dugun leku hortan oraindik, baina alere bakigula nora goazen. Ez, orduan da, atzera biratzeko momentutxo bat, zeinak, atzera biratu edo, esatena hemen nago, orain arte hau egin dut, eta horrean hori daukat, baina baita ere bada bidean abagunetxo bat, ez? Nik esango nuke aurrera begirako, atzera begira baino dara oraindik iritsi itzaren horretan. Esanen atzekoa hitu hortu, eta aurrera begirako karta bat dela, baina baita ere bada geldiune txiki bade, ez? Bai, niretzako bai du pixkatola, bai, gaina, bai, esango nuke baietz. Eta ze energia esango nuke daukala karta honek? Bueno, esan zuzuk pixkat aurrera duzun bezala, batak potentzialitatea adierazten du, biak dualitatea, eta hirua ja edapena da, edo espantxioa. Bi arrazionengatik, hiru batekin ja ez, hiruki bat sortu dezakegu, eta orduan hiruki eta gero gauzak eraiki daitezke orduan, hau emperatrizan ere aipatu genuen, ez? Bata, bia, hirua eta gero beste guztia dator. Hau da, hiru karta nagusiak ez, hirura arte, dia nola baita esateko. Interesante da diez, bat biru arkano nagusietan dela aztia, amadre gorena eta emperatriza, eta hirua numerologian da egitura ematen diona, eta itare matematikan da como lehenengo poligonoa, ez? Hirukia. Eta orduan sortzen da egitura, baina arkano nagusietan laua da egitura. Baina, libera interesantea nola imperatrizak ematen dion, egongo bazen bezala potentzialitatea, sakontasuna, eta repente hiruak ematen dio gorputz moduko bat. Sabes? Bai, materialitatea edo. Hori da. Eta badu ere, hirua delako, azkenean bata eta bia batzen dira, ez? Hau egiten baldin badu, ez? Zatitzen baldin baditugu, eta orduan daukazu alde batetik aztia eta mandregorenago goratzen baldin baditugu, ez? Energia ekintzailea eta barnera begirako orduan, hortik bi hoiekin elkartuta ja gauzak sortu ditzakegu. Badu, ez? Baditu bi alde hoiek, nola baita esateko. Orduan, hiruak badu handitzeko, erekitzeko, arago joateko energia, eta bastoien kasuan da lortu berri duzu, baina hasi besterik etzara egin. Bai? Orduan, arrakasta baldortu duzu, iritsi, ez, mugarri batera iritsi zea, baina, oraindik bidea ziren zaudeze, hiruan gaude oraindikan, eta beste 7 kartak ditzen zaizkigu 10eraino iritsi arte, bai, borobila itxi arte. Orduan, hiruek orokorrean ala ere, palo guztietan badute proiektu edo aurrera begirako jarrera bat, eta kasu honetan bastoiak berezia dira, suaren energia ikusi dezakegulako hemen, baina aldi berean uraren energiarekin eta lurraren energiarekin nahasten dira bereziki urarena, baina ikusi dezakegu pertsona bat bere suarekin ez, bere grin honekin, bere ekintzarako gogo eta pasio honekin lurrean errotuta, bai, badakin nun dagon, badauka hor helduleku bat edo nolabait esateko, baina aldi berean ere dago itsasora begira. Eta itsasoan, metafora bezala ez ditugu barkuak, hau da, berak bere egonkortasun horretatik edo bere lur horretatik, bai, inkontzientera eta bere emozioetara bidaia sakon bat egin du ikusteko, orain lortu duen honekin zer, bai? Eta orain lortu duen honekin zer, nondik, gainera, ze hemen uste dut azkenian sakontasun berezi bat lortzen du ez, esuak karta honetan, baina erroa nolabait esateko da esploratzeko grin hori edo suak daukanez, gaitasun edo ausardi hori kakotxartean, bai, oraindik ezagutzen ez dugun horretara joaten ausartzeko, bai? Eta orduan suak berezkoa duen pasio horrekin zerbait lortu du, iritsi del buru batzuk lortzera, eta orain posizio heldu batetik edo ondu batetik, naiz eta hasieran izan, bai, baina ari da aurrera begira, ez? Zer egin hausun hartzen. Horrengo pausoak zeintzuk izan, bai, ez? Bai. Eta adibidez hori jetxiko bagenu egunerokotasuneko adibidetara, nolako uniko ulertu karta hau? Ba, hau justo lana aipatzen zenun galdera horretatik ez, bazela ez, geldiune bat edo karta honekin prestatzen adibideak eta asko etortzen zitzaizkian galderak burura. Orduan, iruditu zait, ezakit adosango zean, bereziki galdera bat iten dizun karta bat dela, hau da, esan dizula, ez honekin hain zer, galdera planteatzen dizula, jartzen dizula mai gainean. Vale.
Orduan, adibidez da, hiruko bastoia izan daiteke, ikasketak amaitzen dituzunean, berdintzait karrera lanbidezik eta edo kursillo bat, ez? Bai. Helburu handi bat lortuzu, zuk zure buruari jarri zenion helburu bat, eta aldi berean aurrera begira zaude zure ibilbide profesionalari buruz hausnartu behar duzulako, bai? Orduan, Vale. Non egin nahi dut lan, ze eremutan, nun sentituko nitzateke gustora, ez? Ze balio dituen, ze berdintzait enpresa proiektutan egon nahi dudan, bai? Izan daiteke bestetik ere, proiektu bat egin duzun momentua, izan daitekela musika album bat, izan daitekela udaletxean aurkeztu eta onartu dizuten proiektu bat edo dena delakoa hau egin, eta arrakasta handia izan du, bai, espero zenuena baino gehiago, edo, lorpen handia da behintzat, bai, eta lortu duzun honekin, orain, zuk zure buruari galdetzen diozu, zer egin nahi dut. Usten dut hau, badela, orain zer galdera hau, badela, galdera bat berez heldutasunari etzaion atxikitzen, edo bentsat pentsatzen dena, ikasketa bukatuta gero, apaten orain zer galdera agertzen da, baina gero etzek gehiago hartuko, porque nire ibilbidea zehaztu egongo da, eta ja, ez, erabakiak ez ditut hartu beharko zentzu potolo eta zamatxu enten, ez? Eta spoiler txiki bat agian gazteagoa den jendeari, eta baita ere helduago den jendeari, eta gu euri, galdera hori behin da berriro agertzen da bizten denbora guztian, eta orain zer bat, hau da, adinak ez ematen galdera hori desagertzeko inungo zeharik, inungo aterabideik, eta agertzen da behin da berriro, eta ez da gizera egin honekin, simplemente igual besarkatu, ez? Osea, eta orain zer galdera hau, da como, pues hain zer, egiten dezuna, eta egiten dezun hori ez du izan behar, hobeto, kero sino, aukera bat da gehiago, ez aukera bat gehiago. Horreko kartatik gatoz dela aukerak ez aizer, orain zer, hautatu bide bat, eta segir horrean, eta hor, kero agertuko da erabakiak hartzeko momentu gehiago, eta orain zer galdera gehiago ez. Bai, tarotean ikusten ditugu ez, karta desberdinetan igual dago galdera hoen inguruko hausnarketa, eta zalantzak eta berplanteatzea, eta nire ustez karta honek bereziki ez, planteatzen duena da, hain zuzen ere, intzula ez, zure menditxo horren puntara iritsi ze, baina hasiera, osea, haindikan falta zaizu menditontortontorrera jotzia. Orduan, hor sortzen den galdera bat da, eta da pixkat ere proiektu baten edo ibilbide baten hasieran gertatzen zaigun zerbait, bai? Zerbait motibatzen gaituna, pizten diguna ez, gogo bat, eta horren inguruan aurrera begira zer egin nahi dugun. Izan daitekela ere bai, adibidez, beste adibide tonto bat okurtu zean ere, zure familian lehenengo aldiz iritzi eman zu gatazka batean, lortu zu denak isilik gelditzea, batean ez durako espero. Eta, oso sensazionakin bukatu zu, batian gauza beste toki batetik bideratu dira. Orduan, oso arroza dezuretaz, oain arte etzen nolako ez, zure iritzia eman familiako gatazketan, ez, bazek nahiko alako jarrera pasibo bat, baina aldi berian da, hemendik aurrera zer rol hartu nahi dut nik familien, ez? Nola ze egingo dut gatazketan hemendik aurrera. Zer egingo dut rol berri honetan. Haida. Ostra, ze interesantea. Nik hemen txekarriz ez dut, dakizunez, pelikulain bat, kartanekin lotuta, eta hasiko naiz 2020an, okerez da nago gian, estrenatu zen, baina gero eta bian agian eta iruan, ez nago ziur. Heldu zen zinemetara, negu kolektiboaren negu urbilak pelikula da. Laugarren hamarkadako Euskal Herrian girotua dago pelikula, eta pertsonaia gatazka politiko eta sozialaren erdian aurkitzen dira, ez? Nola bait. Hortopo ditutain bat personai, batez ere personaia nagusi bat dago, eta bide berriak eta esperientziak aztertze dituzte, eta horrek galtzeko beldurra eta itxaropenak hartzen dizkie, agidean nahi ez. Pelikulan baduka, eta usten dut agian horregatik badukala zama apur bat dala, eta orain zer galdera hori dagolako gurutzatua pelikula guztian zehar hasi eta buka. Badauka hausnarketa bat, orain hemenago eta orain zer. Aparte de, zerkekarren agona, horra eraman dioten arrazoien inguruko badaude hainbat islamuko batzuk, baina galdera da eta orain zer, eta hau geldikan personaia pentsatzen, orain arteko bidea hau da, eta hemendik aurrera zer kontua da, berak ez daukala agian norabide zehatz bat. Bera dago baten etxetik bestearen etxera izkutuan, eta dago herri bat, sare bat sortu daukana eta babesten duena, baina norabidea berak ez dautatzen. Badauka aukera esateko, hemendikan aurra nobaitan ijoa eta atzera biratzekoa ez, baina ez dauka beak aukera dautatzeko no dijoan ez. Hiruki bastoian gertatzen da bezala, pertsoneak bere gelditasunean esplorazio eta hazkundea bide hartzen du, hausnarketa eta galderen bitartez, baitu estenak gogoangarri batzuk amona batekin gamara batean tala. Eta egoera horrek, egoera ez egonkur horrek, sortzen ditu aurrera begirako hainbat ate ez, gero, pelikulan zer ikusten dienak ez, baina badaukan hiruko energiaren elementu hau, nik ez dakit esango nuken hirukoa den
zuzenean edo alderantzizko forman, momentu askotan, ezagit. Eta gero, ikartzen dizu beste pelikula bat, badela 2007koa. Bere momentuan ikusi nunean izan zen, pentsatzen baiten momentu batik izango zela eta bar, pues justo 19 urte bete berri. Eta pelikula honetan Christopher McCandless dala, errealitatean bizitza realean oinarritutako historia batean oinarritzen da pelikula, ez? McCandless gaztearen benetako historian oinarritzen da, esan bezala, eta pertsonaia honek unibertsitatea amaitu ondoren bere aurrezki guztiak eman eta jabetzak atzean utzita askatasun bideetzen hasten da, ez? Estatu Batuetan zehar. Alasako basotan amaitzen du, ez dugu esan nola bukatuko du, baina amaitzen du bere burua naturan bakartuta probatuz, ez? Bizi da autobus abandonatu batean. Ikusi gazu pelikula? Ez. Polilla, gero hainbat kritikentazkio de rollo menudo puto snob, egiten dula hau, eta menudo privilegiau. Ez, el kubo da beste moiat. Ez, hemen kritikatzen dena da justo hori bat, zeinek egin dezake barrura begiratzen, introspekzio bidaia bat. Bai, Ibizako konsentia. Edo indiako jogiak, ez? A ber, no offense, baina hori da, ez? Filmak bere bidaia fisiko eta barneko bilakaera erakusten ditu nolabait, eta gizartearen eraboetatik ies egin eta bere nortasun aurkitu nahian, bideiatzen du personaia honek. Ze lotura dauka Hiruko bastoiarekin? Erabakia hartzearekin eta bideaztarekin adibidez, esatearen bale, onaino heldu naiz, eta orain zer, orain hau ingoet, ez? Hauka suaren energia moduko bat abia puntu horretan, ez? Hiruko bastoiak abia puntu utzi eta bideari ekiteko gara irudikatzen du, eta pertsonaia honek den alde batera uzten duenean esploratzeko, ikasteko eta bizitza modu berri batean experimentatzeko prest dago. Hiruko bastoia bezala. Pelikulan, momentu hori, diru harretzen duen eszenarekin eta erlojuaren kontra egiten duen erabakiarekin adierazten da, ez? Momentu horretan zeitan diruari zu ematen dion. Ematen du superaskatzaia, esan bezala, Europar txuri klasertain dun baten ikuspegitik. Hori edo txorrada zondia. Hori edo txorrada zondia. Claro, hori da asuntoa. Eta gero, segundo bat, paperak ditut guztiz nahaztuta. Orain. Eta gero, baitare, helmuga finkatzea eta urrutia begiratzea. Filmean, McCandlessi ikusle gisa gehien lotzen getzezkione uneak dira naturan bakarri dagonean horizontera begira, gure kartan bezala, urrutiko aukerak hauzartzen dituen estena egiten, ez? Hiruko bastoian ageri den pertsonaia itxasartzean dago, dismait jerte barajan gertatzen bezala, aurrean mundu erikita duela, eta horixe da gure pertsonaiaren esperientziaren metafora nagusia. Bere helmuga ez da fisikoki bakarrik urrun dagoen leku bat, hau da, Alaskako punta hortara heltzea, baizik eta bere helmuga da buruko eta emoziozko askatasuna lortzea ere bai. Eta, eske, mandiot egur pila bat, eta gustatzen pelikula, baina egurra emateko modukoa ere bai. Bauka banda sona superpoli bat, Edi Bederrek egindakoa, dara... Torriko talea, Edi Bederrek egin dut adetzea, musika eta super polilla. Mira, nun jarri bena bestia, baina ez de jarri bere inguruko bestia, sino beste bat. Eskutatzen naiz, dena ezingle izan behar zan. Horrago inorren zai, ireko hartada da. Inoiz zain fin izan ez, denariari lotu. Baitira eiten arrezko ederra de zai gaude go ukalean zehar erropa ilunak aurpegi zuriak da ez dugu sinisten Inoiz, izan dezu amets esperotzen nuen arrakastaren bat profesionala, afizioren batekin edo podcast honekin, ez? Aurrera begira horrekin zer egin planteatzen dizuna? Gure podcast honek izango du buma denboraldi honetan. Opadien hasiko diak. Hori da? Ez dakit.
Ikusiko dugu. Aina bat zelotxa, ez, favorez. Hoi izango litzatek iruka bastaia, imaginatu bat batean hartu dela kriston buma, eta dela honekin noiz. Osa, me corro la ansiedad. Ez, a ber, osea... Ez broma. Vale, ez antizipatu esan behar nizun. Zer? Ez antizipatu esan behar nizula. Vale. Zuk ba, esken nik nahi dizut beste galdera batekin erantzun. Noski. Orduan, nahiko nukezuk erantzungo bat zenuen bizi. Vale, egia esan ez, osea... Mira, nahi gertatzen zait bizitzan, sentitzen dutela nik ez dutela gidatzen da bizitza. Osea, lekutara heldu naizela, gero egia, osea, dela, como ez da izatekan sortzeten relatoban ere, edo narratiban ere biztan inguruan. Dela, como ez dakin nola heldu nazen onaino, eta gaina, nik, osea, dagaten leku hau ez den berezi, zer nik ez dut zerrin hemen egoteko. Eta orduan, como oso kasualitateen bitartez lortu izanaren, osea, onaino heldu izanaren movida daukat buruan orduan, edo zine arrakastan izan dutena bizitan, nez kontziente. Zeren usten dut, gauza gertatzen dira kasualidades nire inguruan. Baizu, como... Ez izaterna zure bizaren protagonista, hori da ansiedadea. Igual, ansiedadea protagonista. Es que fuera broma, es que igual betian ikan izan ez egia ansiedadea asko daukatela, ansiosoa den persona bat naiz, edo izan naiz askotan ordean. O sensazio daukat, como ez izanaren arrakasta nere merituz. Vale. Bakizu, bai. Sensazio hori. Bai, sentimendu partekatu bat da, ezakit modu berdinean, bino askotan gertatzen zait, eta gaina eroan hitzen genunean nik aipatu nun, ez? Eroaren salto ezakit zer. Nik bai izan dut, ez? Osea, sensazioa daukat, kanpotik nire kasuan, ez? Arrakasta bezala irakurri izan dena, ikusi izan dena, nik ez dudala arrakasta bezala identifikatzen ere gan. Eta nik sentitzen dituen aukera galduak edo ez, hartu ez dituen erabakiak, hor ikusten dut arrakastarako aukera nekala eta nula erabaki hori hartu. Vale. Bai, eta orduan hor gertatzen zait pixkat, uste dut dela, noski dela zuk zure narratiba bat sortzen zu, eta hor itentzun irakurketa bat, eta zure burua gutxi esteko zea bada, ez? Osea, azkenean, zuk dituzun gauza, ez? Zure indarguneak edo, ez dituzu indargune bezala ikusten, eta izan dituzun akatsak edo, bueno, ezakit ez, autu batzuk agian atzera begira ez zauden hain ziur, ez? Ola inberko zenitu no ez? Hor foku handia jartzea, ez? Eta esatea, hemen enitzen ausarta izan, enitzen ausarta izan, ze hau inbernun, hau zen erabakia, eta enitzen gai izan. Bai da zerbait gaina niretzako, osea, badakitan zerkiakin nahola hemen bueltako, nire, bai, jazta, esan bernun, esango dut. Bino bai da, pues adibidez, nahi ez, olako gauza batzu dauden momentu batean, hartutako autu batzu dira, eta uste dut beti izango dudan zerbait dela, zalantza bat dela. Eta horrekin esan nahi dudana da, adibidez esaten da asko, ezakitzu sentitzen zean, suaren energia sentitzen zuen oso zu dela, ez? Nik sentitzen dut asko, sua eta ura nasten ditudala, ez badaukadala suaren parte handi bat eta uraren beste parte handi bat, urak diela, urrengo denboraldia. Kopak. Arrera penentzako. Bai, kopak, emozioak, inkontzientea, intuizioa, gauza guzti horiek, ez? Eta uste dut bi elementu horiek asko ditudala, eta teorian tarotak esaten duna da, diela oso inkompatibleak dien bi energia. Osea, oso zaila dela, hauek biak emankorrak izatea batzen dienean. Eta arriskua dela, paralisia edo ez, ekintza ez egitea edo, osea, ze, klaro, suak dauka ez, ilusia ezak izar, baina urak daukan arriskoa da, imaginazioa, eta ez naiz mugitzen. Orduan, gertatu daitekera batean, deuse. Baina tarotak berak ematen du erantzun batoren inguran, dela neurritasunaren kartan nagusian, sua eta uran hasten dira. Osea, aukera dago. Bai. Orekatzeren agustek, baina, karo, aukera baita ere paralisian sartzekoa, eta bar. Ni esango nuken naizela nahi baina zu gehiago, eta barko nukena lurra. Ezan beste ura, eta ura ere banaiz. Baina barko nukena da lurra zehazki, oreka balortzeko. Seguan, nahiko nuke jugun igual beste puntora ze da laugarren arkano txikietan laugarrena, laugarren paloa, lurra. Elementu. Gazazki ulau denboraldi, heltzeko, así que bueno, dekatzen denbora. Mantxo. Daga denbora, eraldaketa fase baterako. Hori da, esan dezukena. Bai, azkenean gero ere esatizute, niretzako ben badago errelato kontu bat, Osa, badagoela ere gutxi estea. Sin duda. Eta hori askotan egiten dugu zerbait da, Askotan. Bai. Zeritzen honekin bale magaz? Jarriko dugu aurrera, bai. Bai, noski, aurrera. Piru bat erori gara edo bulkatu nauzun ez dakit oraindik bizirauteko almenak errandu
berriz. Laubusei ez dut nahi baina beti edukiko dut bihotzean min zuregatik, baino ez zure kulpaz. Zutaz oroitzen naiz. Joateak eman abizua, zu hartu du belarri gorrak, bildu dena goazen hemendik, negarrez ari dira helduak ta aurrak irriz. Bota zubia, azkazalea, jokiaria, zaietxetatik bitzez eginen dizutario. Bota zubia, azkazalea, jokiaria, zaietxetatik bitzez eginen dizutario. Zaietxetatik bitzez eginen dizutario. Zaietxetatik bitzez eginen dizutario. Olain Ziarte, euskal abeslari eta konpositorea da. Iker Lauraua eta Txika Sobresalto artistekin ere aritu da teklatu eta koroetan. 2022an, baina, bakarkako ibilbidea hasi zuen lehengo lepotik burua diskarekin eta Euskal Herriko egun eta gau asko jantzi dituzte bere abestiak ordutik. Aurten, urtarriaren 12an, berako 26 urte bete dituen egun berean, bere bigarren lan argitaratu du, Zerrautxa. Eta entzuten ari zareten, entzun dezuen abesti hau da bilduma berriko aurkezpen kanta, eman abisua. Ongi etorri Olaia, zer modu zaude? Mira, esker honit. Orain txerran duzu 26 urte beteko nituela eta pentsatut, ke ba? Eta bai, beteko dut 26. Bai. Pues ongi nago. Pizketola eduki dugu hasi baino lehen sola saldi intenso bat eta orduan pizkete posua hartzen. Baina ongi gaitu batzu gustora zerrera hortan, así que ze ongi. parzita budo, bai. Ze poz, vale. Ba, aprobetxatuko dugu pixka galdetzeko zuk ze harreman daukazun tarotarekin. Pues nik ez dut haunitzen ditzen eta hola, baina bai leireletun lagunak bota izan dizkitela kartak eta hola, bai berak entrenatzeko eta bai nik eskatuta ere bai. Azken tirada gaina nuen egin duela sobera denbora, nik uste. Orduan, ez dut sobera ulertzen, baina bai, deigarra egiten zaitela, eta badut harremana aktiboki, hola, pixkete hain narrazionalak ez diren mobidekin, eta gustatzen zait, eta ez gustatu bakarrik baizik eta zakin horarran sentitzen dut gauza horiek, orduan ni naiz, erabat militantea empirikoak ez diren gauzen alde. Hau da, zitablea den zerbait. Galizian esaten den bezala, no creen las megas, pero a ver las ailas. Pero a ver las ailas. Total. Claro, es que gertatzen da movida, hau, Osea, nahi pasa izan zetera bai biztantzea egotea como fase oso ultrarrazional eta hori empiriko eta zaizer. Eta ez balio izatea horrek, hau da, esatea tu behar dut, beste zerbait, karo, ibiltzen ez pendulatzen. Orduan, de repente nikoa sorginetara.
Eta sorginetan nago, hasta que de repente azten ez fijatzen, da biela bera pendula mugitzen, eta esan dut, jazta, da bezurra, bani joa, punt, psikologora. Eta hola biltzen naiz pendulando. Uste banagira topatzen, horreika moduko bat, ala sentitu nahi bentsat, edo ala pentsatu nahi, biak uzartzen hau da, ez daude... Hombre, klaro, ni baten ez psikologora ere bai. Claro. Baina brujara ere bai, batzutan. Ah, vale. Hau nire psikologak ez daki. Ai, Ella zu kontatu? bueno. Ez. Ez, Ez porque erten agolai ez zure burmuinak ez du behar informazio gehiago. Behar duzu egon sentitzen eta orduan botatzea zuri norbaite kartak, da, oraindik eta alimento gehiago ulertzen, nolabait zure burmuinan dako pa que no se pare a sentir, eta zu behar duzu Ja. pararte a sentir. Vale. Eta orduan, Dios, haitzen bani madu hau Martak. Lasai, Bueno, Martari ez digu dugu kontatu. Bueno, ez naiz egon kasi Marta, egon naiz bialdiz. Dena den, Hiru. jo, bani laguntzen dit beste toki batea jaisten, osea, burutik ateatzen, karten kontuak. Ezakit, bai, igual segun nola egiten, bai, egia da, nik ez hau zaitut pertsona batzu, igual, kompulsibo egiten dutenak, osea, behin eta berri, osea. Claro, Uste claro. dut, Martak esaten dien olaiari dala, dakazu hipertrofia bat zerebroan, hau da, asko pensatzezu, orduan nahi que bajar el cuerpo, ez? Osea, Claro, inbardena hori, burutikan hori, jetxi hori. emozionalera gorputzat, ez Exacto, daiz orduan. bai. Tarotak dauka, segunta zetira egiten dituzun, dauka daiz Eta tirada nola? superpolit bat, dela bihotza burua, bihotza burua? Ez, burua bihotz harima. Burua bihotza harima. Eta horrek ematen dizu baitare, como pensatorren igura, baina baitare fokoan un jarriz, ez? Behan bestelagia... Burua gorputza bihotza. Edo, Bueno, bai, burua el gorputza orden bihotza edo no burua altera, gorputza ordenak harima. ez du... Ez bino bihotza harima berdina dira. Vale. Bueno, esan nahetena da, segundan, ez, nun fokoa jarri esate izula, eta bar, eta bestela baitare tira guzti guztitiara, como sortu narratiba bat, pentsatu zure iraganean, zure etorkizuna, no seke, eta oso pentsatzeko da, egia. Martak igual, intuizioa badauka. Gertatzen ez zutan mobian, orduan igual hortaz sorginetara bai, baina lanketa emozionalak itena. Bai, karo, Por qué no? eta bai. Eta hori mar da, oza, horrekin egon mar da. Baina, bai, hori egon dire momentu klabe batzuk nire bizitzan, zeinetan, pues hori, pasatu zaizki gauza konkretu batzuk, eta gauzak ez zirenak batere arrazionalak, eta bueno, horrek eraman izan nau, ez? Pues hori, olako tokietara edo olako personengana jotzera, bueno, persona konkreto batengana jotzera, eta izan da super revelador, Osea, zer da, en plan, ritual bat beste gabe, edo da, en plan, pues igual kartan atalak, edo de repente, osea, badauderako hemen Gipuzkoan, eta baitare, bueno, Euskal Herrin Araban eta Bizkaian baitala, daude, zeak ez, pues mota desberdinak, eta batzuk dituzte, como ikusi non dizatozen, hitz egin ez daizen inguruan, bestatzu, como, ez, familian inguruan ez daizer, osea, zuze movida motitezu. Egiarran ez dakit nola izena duen, osea, bai hori konstelazio familiarrak eta Hori da, bai, hori da. bai, baina hortaz aparte, pues, txakrak ez dakize, eta gero mobidak, Vale. bueno, ez direnak hemen eta oraikoak. Vale. Baizik eta akaso bertze bizietako mobidak, Wow, vale. akaso hildakoekin harremanak dituzten mobidak, eta bar, bai. Vale, interesantea, oso. Bai, Nire kode lagun jate batzuk digo. baitare badaude, justo, bueno, aizea eta aditza baitare olakotan, eta super interesante da, gero sortzen narratiba. Bai. Osea, kasu honetan lagundu dielako ulertzen haien burua, eta haien gaur egungo egoeran hainbat kontuen zergaitia. Eta como, ostia, interesanteaz. Demoraldientan, hola ja, zuaren palan gaude, zuak badu pasioa indarra sorkuntza, baina ere erretzeko arriskuez energia hori dela eta hartzen ditugun ardurez eta hauek zama bihurtzaren arriskuez hitz egiten dugu karta honek, pala honek orokorren. Nola topatu oreka indar eraldatzaile honen eta lurrak naizurak duten sosegoren artean? Osa, oreka hori nola egiten da? Galdera hori da niretzat. Aizuretzat. Ezakit nola egiten den, ezakit posible den. Oreka hori Ez dakit topatzea. posible den. Osea, beti egongo eskoratu batera bestera. Ba, nik uste bai. Ez? Bai, Oreka bai. da gezurra sistema honetan ezintzara orekatu egon. Ni ados. Osea, ni ados. Ba, sortueteke ilusio bat oreka arena. Baina sistema kontua da, edo giza esperientzien ezin da egin. Nik uste dut, giza esperientzian ez dakit. Zenik giza esperientzia bakarri bizitut hemen eta oraikoa. Bai. Biziontan behintzat, osea, horroroz mugaire 2028an orain, eta gorpuzten duten izakia, baino ez dakit posibleko den giza esperientzia, baino bai pentsatzen dut sistemonek osea, atera gaituela gure gizakei izatetik, osea, egizko zena hortatik erabat, eta beraz,
ja hortatik partituta, ja badago deskonexio handi bat gu egiazki garenakin, eta beraz, oreka posiblerik ez dago. Osea, ez dut hortan sinesten. Ez dut, badakit dela superetxigarria, erraten ari naizena. Behar du sinetxi horeka hola, eske bestela, osea, nagoz erotasunako bidean. Karo. Osea, hola, pero frenoi gabe eta palante. Karo, baino, akaso sinetxi beharrean oreka hori zure baitan habitatu behar duzula eta zure ardura dela bakarrik, akaso sinetxi dezakegu bertze gauza batzutan dela, oreka falta hori eragiten duen zerbait hori, pues nola kanbiatu. Eta hemen, baita ez daite zesaietan, baina itzen izan dugu, como norbere oreka hori, edo norbere desa oreka hori ez dela horren norbere. Claro. Baiz eta badela oso kolektiboa, ez? Osea, parte estrukturala, oreka biatzeko momentuetan, eta bar, osea, interesante dena dela, bai, norbere lanketak egiteaz aizer, baina baita ere topatzea, ez? Claro. Komunitateren saretzearen eta ez, artikulatzearen bidezko oreka hori. Bai. Resilientziaren eta diskurso guztia, psikologia positiboarena eta kaka dela baka flaka. Boa. Bai, total. Ke asko, hoi da gure gaitz handienetakoa. Mr. Wonderful. Bai, aquí viene. Bueno, pixkat zure ibilbide artistikora jota, badut nik anekdota bat kontatzeko, goatzen dut, zuk ez dakite goitzen nola goatzen zuen. Osa, izan zen... zure bai zinen? Ez. Bale. Ez zen izan lehen urtean izan zela... Duela, osea, ez zen iazko, osea, ez zen 2024ko Durangoko azoka, ez 23ko ez da 22koa. Ostia, 22koa, bai. Bai. Ze 23koan ginen gu alderantziz Durangoko azokan. Ostia. Bai. Baina, desastre dira, benin barko egunuke podcast bat kontatzen ze desastre izan zen egun hori. Ez, guazen uste pixka mito pixka bat. Vale. Bueno, kontua da, nik ez galdera zen, ea beak gogoratzen duen nola ezagutu zintuen artista bezala. Nik be klaseko entzun lehenengo. Eta guztutzen pila bat. Eta izan zen, osea, hau zerbait berezia da. Eta bere ala erosinun, nik iTunesetik erosten ditut, digitalki. Ez daukadanean euskarri fisikorik erosteko digitalki erosten ditut. Eta gero, handik gutxira, Durangoko azokara joan ginen lagun bat eta bilek, eta erosin nizun diskare bai, fisikoki. Eta kontatu nahi nizun gainea, pues bi aldiz erosi zuela nahi dolako fisikoki izan ere bai. Kontua, nerela... Zorte duzu kaina bat. Bai, zera. Nire lagunak azkeneko momentuan esan ziren, esan izu arrazia dateatzeko ezak izer, eta ni, utzi nazu pixka pakien ezak izan nazu eskabatu zait. Eta urduri jarri zian. Eta orduan hurbildu nintzen, eta ni hola pixkat, eta horaiak intzun seinatu zian, intzian dedikatu barkatu, eman zian, eta nik bino seinatuko dezu, eta behare bai, barkatu, eske batzutan ezakize, eta orduan dedikatu intzen nian. Eta goatzen dut pixkat sensazio ez, osea, ni urduri zure bai, ezakit nik kanpotikan ikusita baintzat ez, sensazioa pixkat enbrande, hau ez doan erekin. Ezakitzuk atzera begira nola gogatzen dituzun ez, lehenengoko Durangoko azoka edo momentu guzti horiek zer horitzapen daukazun? Ez ditut oroitzen. Osea, kasik ez ditut oroitzen, baina bai sentsazio hori erratu guztian ez jakiteana... Oida mensaje bat niretzat? Bai. Vale. Ez jakiteana... ez jakiteana bizket sinatu eta bobida horiek, eske... Claro, ni nintzen hor, nire lehenbiziko aldia izanik, eta kasi golpez, eta sustoz, eta, osea, bai, nintzen pixko bat desubikatu, eta orduan, niretzat, jendatortzea, kaso disko bat erostera edo, zen, bale, hori diskoa, eta nire 10 euro, edo zakizu zen, eta jazta, ez? Orduan nire murmuinan zen, como, imaginatzen dut nahizuela bakarrik hortik atrat, orduan zera automatiko bat, baina nien itzen inor sentitzen, eta nire inor sentitzen, eta nire ustez hor ere badago lagako bat. Hartzeko tarteko sinatuko dizut, porque akaso baten batean olako erantzunak jaso nituen, baina bertzeren batean igual galdetu nuen, nahi duzu sinatzea? Zure komentario bezalakoen arira, eta igual erantzuna izan zen, ez, eta jazta, eta orduan erran. Bai, jandiak esateko. Bai, erran izan uste dut errantzi datela behin baino gehiagotan gainera, ez, edo, ez da niretzat, edo lako zerbait, edo. Ni adibidez, izaro hori erosunian biniloa, bai, esantzian, barruan sinatu bai, baina batzuketu dira nahi portadan sinatzea.
Ja, ja, bueno, ja. igual da naizelako Ja, oso ja, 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 gustatzen ja. zaizkielako lako gauzak. Bai gogatzen dut anekdota bezala, oso politia eta kontatu behar dut. Ez dakit ze esan nun, bino galdetu zenian ila nungan nintzen, Nafarra oten nintzen edo, zalantza edo sartuko zitzaizulako, eta atean nintzen ani pozpozik, eta esan nire lagunari esan ikusten. Eske badugu, hemen... Oiaso. Badugu hemen broma bat, 0. ataletik, Oiartzuarrak Nafarra garela benetan. Ez da, ama, zu ez dut esaten Ez dut brometan. Ez du super serio, osea, ni sartzen ez durekin, baina zu ez du oso serio, osea, en plan de gugan afarrak, mesez, soltau Gipuzko arnazkagarriok, soltau Oiartzun, eta listo, osea, hori da. Eta ni alde, osea, ni oso alde, de hecho, osea, ni igual ernanire pasago nuke Nafarrora, porque vamos, ze provintzia gatzen ez egun, madre mía. A ver, hola ja, honen arira, diskoen orkezpena eta oseke, lehen diskoaren ostean, eta naldi moduko bat egin zenun apur bat arnasteko eta musikatik urrundu. Zinala ere, irakurri izan dizugu, ez, beste elkarrizta batean. Bueno, berriako elkarrizta batean usuekin dakoa. Nolako da diska bat orkestaren traila guzti hori? Eta nola gorputzen da guzti hori? Hau da, esposizio publikoa elkarrizketatan da maigabeak, hau bezalako bat adibidez. Kontzertuetan biluztea, publikoarekin harremana, fama, guzti hau. Nola da guzti hori? Ezakit. Nik aipatu bezala gauza honitz ez ditut oroitzen, pasatu zitzaizkitelako sobera gauza aldi berean, eta suposatzen dut, burmuinak jokatzen duela automatizazio modo batean edo, eta akaso, akaso gero etzara oroitzen, ez bakarrik traumatikoa izan delako zuretako, baizik eta ere bai, egin tuzulako gauzak manera hortan, ez? Osea, joaten dire pasatzen eta disoziatzen zara, zure burmuinantzat da sobera, eta egiten du, jazta, modo automatiko, ez? Eta orduan ez dakit, osea, nik planteatzerakoan nire burua, bigarren disko bat eginen dut, eta momentu hortan, badakit zer ez duten nahi, ezakit zer nahi duten, ez dut ideik ere. Vale. Baina bai badakit zer ez duten nahi, eta beraz, saiatu naizena da, pixket lehenbiziko esperientzia horretatik edo, pasatu zitzaizkiten gauz guzi horietatik, nola birziklatu hori dena, eta nola egin dezaket bide bat eraikitzeko nire gustorago, edo ez gustora baizik eta niretzat egingarria den manera batean iteko, ez? Orduan, adibidez, niri pasatu zitzaitena izan zen, joan ginela kontzertu eta baiet zerraten adibidez, ez? Eta bukatu ginen jotzen pila bat, kontzertu hau nitzet zutenak inongo zentzurik, eta bar luze bat. Orduan, alde horretatik, erabaki nuen, inentut X kontzertu urtean, hau baino gehiago ez ditut hartuko, ez baldin bada mobidaren bat, ostras, egiazki importante ikustu dutena, eta lagundu nahi dutena, eta, olakoak ere neurtu bar direla, baino, ezakitu lertarazteko nire gure, ez du erran nahi badirenik mobidak ez ezkitenak hainbertze importata horregatik anizela joango, baizik eta pizke bat oreka hori edo bilatu nahi nuela, eta muga hori jarri, de hecho, harinez ja ez etzerraten kontzertu hau nitzai guai egoten altzirenak, baino errespetatzeko nire intentzio principal hori edo. Zeren hemen ematen du, gertatzen da gauza bat, dala, publikoari begira lan egiten dezuen pertsona guztiak, eta bain artean artista dela musikariak, aktora eta ez aizer, ematen du zure nortasunaren parte bat sortzaiola publikoari. Eta horren baitan egin behar dituzula ez da izen bat 11.000 gauz, eski, claro, nola esango dituzet publiko aurrean abesteari denean nire lanaren euneko ez da izen bat, hor neurtu barko dugu nola egiten den hori ere bai. Eta norena den autua, norena den hor erdian jartzen den gorputza ere bai, gorputzara ditun beharrak, egoerak, eta ezagit, ez? Osa, biziztuk esaten izan arira, ez? Bai, da limitea jartzen esatea, ni ontarako nago pres, eta neto esasuntxo izatea, hau onarte. Karo, eta hor badago jendea superulerkorra dena, de hecho, zuek errantzen idaten etortzeko eta ustut ez etzerran izuela momentu txar batean itzelako dolako zerbait. Eta badago jendea super ezakit,
bueno, pues ulerkortasuna adierazten dizuna eta errespetatzen zaituena eta hori super presente duena, baino badago jende bat berekoia era bat eta dagona, osea, kukutxa, osea, dela como, osea, barkatu baino eske nik badut bizitza bat eta nik badut zera bat eta ezin naiz egon akaso denean, akaso ez dut nahi egon zure movida hortan, akaso 1000 gauz ezin duzu erantzun balitz bezala hau zakinik osea, ez dakiten ez ganen bakuna bat imentatzera zure gana eta ez dugu horri imentatuko deusola berez, osea, hau ez da importantea, osea, eske haidea zu jartzen kriston presioa, zure jarrerakin edo tabar, ez? Orduan, bueno, ditzen zait, pixke bat ezitu behar dugula gure burua hortan. Eta bertze gauza, duela gutxi egon itzen dantxarineko kantu zarren bazkarian adibidez, eta bueno, egia da, pixket ezagunago edo egin nintzenetik, nik juerga berez ez duzu bera maite, baina oraindik eta gutxiago, osea, ze kostatzen zait pixket sentitzen naiz igual observatu eta hola honitzetan, eta igual ez dut maite. Eta justo joan nintzen horrata, delako pixke bat nebulosa bat, eta justo adinan media nahiko altua delako, eta beraz, igual jendeak ez zaitu zo beraz agutzen, edo ez zaizuela etortzen. Ez hostias. Torri zen tipa bat, torri zen jende bat baino gehiago akaso zerbait erreklamatzen, baino, oraindik manera honekin ez, baino, torri zen tipa bat, eskatzera nire kontaktua, etzakin ez da nornitzen, eta errantzia da, baina errandiate musika egiten duzula, eta ezaguna zarela, nora izan aduzure taldeak ezakiz, eta olein zert, eta baina nora izan aduzure taldeetan, ez eskenina ez da, pues eman zure korreoa, no seke, eta zertako? Eta, pues egiten zuelako ekizudaletan lana. Eta, ostia, nitzen flipatzen, pensatzen hon, ostia, okinari enkargatuko dizkiote gaur hemen ogiak. Eta izan zen pasada bat, nola tratatzen gaituzten bagina bezala, ez dakit, osea, astean 7 egunez 24 ordu lanean, eta bai, artea, dela akaso bertze lan manera bat, eta baino, joder, gero ez dakit, gero errespetatzen ditugu lan baldintza duinak, eta gero, hashtag salud mental, eta mierdak, eta jarri espilu entzinean terran zarela oberena zure buruei 10 aldiz egunero, eta gero tortzeko jotzera zure herri gainera, ez zaitela gustatzen batera herri, errango datzu zein den. Baina, bai, sartu zitziten gaizkita, nion deus erran, eta gero damutu nitzen, baina txikitzen ez gero lagotan. Nahi jogu geho, Instagrametik. Ez dakin orden. Nei hemen tortzezkita hainbat gauza, alde batetik, zuk saten zuen, bada hemen artistek badiru zerbait zor diotela, gizarteari, jendeari, eta holako komentario, Olatxa Badorrek sare sozialetan duela zein beste jarrizune bai, nola, adibidez, ez? Uste dut Mikel Marquezen inguruan hitz egiten zela, entzun zure elkarrizketa batez, diruz, aberatsa izango balitz bezala edola, eta intzun pixka aldarri bat uste dute, artistak gaudela hemen dolarrean montatuta, eta askotan, ez dakigu nola ostra iritsiko gean hilabete bukaerara. Eta gero hemen badago beste dinamika bat, eta uste dut hau dela ez, igual perbertsoena edo dela, zuek ere ez, behar hori sentitzen edo nola esango diot nik ezetz honi edo nola ez sartzen denean eta hemen Carmen Matxika idaren inguruan esan zunez, lehenengo aldiz esan zunean ezetz, klaro, esan zuen nola esango dut nik serie bat protagonista ni naiz, erdigunean eta da, eski nik ez dut bizitza guztian hau egin nahi, osea nik beste gauza batzuk nahi ditut, eta oso askatzaile bezala gogoratzen zula ez, esan zunean, banoa. Bai. Nik, bai, horitzen dut, momentu askatzaileak ere bai eduki izana, eta hori da super ederra, zeba batean ikusten duzu gaizarela hori egiteko, eta ikusten duzu gaizarela decepzionatzeko gainerakoak. Eta hori da la hostia. Zen niben naiz super inglesez erraten dena people pleaser. Ez diozune inorei molestatu, eskatzen zu kasi barkamena existitzeagatik, eta ole ezin da bizi bat, eta justo Martakin psikologakin beti lantzen dugu, pues hori ez, joan gauzen oinarrira, eta honek zertaz ematen dizu beldurra. Eta unitzetan oinarria da, beldurra ematen dizuna dela bakarrik gelditzea, ez? Eren gainerakoak decepzionatzeak, eta gainerakoen ezetzak edo uko sentsazio horrek eta bar, sentiarazten zaituzte,
bakarrik, ez? Finean, Ja, eta beldurra eta bikodia. hori da, Bai. Eta super mugatzaileak, Claro. Orduan, ez ari zerra nahi nuen, baina nire ustez ohitu bar garela decepzionatzera jendea, eta hortan mantentzera. Porque bizitzatik ezin zara pastu gainerakoei minikin gabe. Baldin badago zerbait gaizki dagona, bertxeak ez badu jaten zu janen duzu. Claro. Osea, Bai. Esaten da izan arira, nik galdera bat dela, aberrez usteko momenturen batean topatu zen iruko bastoian zeinetan dan, momentu batean pun gelditu eta aurrera behirako hausnaketa bat txiki bat eginez. Edo kontzienteki egon behar izan dezu lanketa kontziente bat. Osea, nik lotzen dut, zuk esan dezun honekin, roi ostea kontatunez momentu batean, decepzionatu ezaketela jendea eta medikan aurrera, beste etorkizun bate zabaltzen dela, ez? Ez zela izango people pleasure eta denari baietz esaten aritu, baizik eta de repente mugak jartzen ikasteko momentu hori, ez? Bai, bueno, nire ustez hori ez da momentu, gauz gutxi daude nire ustez erabat, momentu batean pum etortzen direnak eta ohartzen zara egia horretaz, ez? Edo etortzen da argia hori, nire hori bakarrik pasatu zait gauza ez razionalekin. Razionalekin pasatu zait, pues bueno, prozesu bat egon dela, eta bueno, edo egon dena jende bat, erran hauena, hau indezakezu, eta goazen hau lentzera, eta mantxo, ez? Baina, bai, osea, guai dago ere bai, punto hortan sentitzea, ez? Eta bada privilegio punto bat ere, noski. Bai. Bai. Eta luntza ere, bai, noski. Bai. Geo komentatu dugu hasieran, ez? Nola, bueno, batzutan ulertzen dugun hausnarketa hau edo aurrera begirako hau norbanako prozesu bat bezala, ez? Zuk aldundu behar duzula eta erabaki behar dituzula, zure bizitzan ze gauza dienak eta inbertzula, ez? Zure kombinazio batez, pasioena eta pixkat soseguarena eta bar, bino aipatu duzu ja, sareek sostengo handia eman dezaketela, bai artisten artean eta baita hortik kanpo ere, zure kasuan zeintzuk izan dira sarei begira edo sostengo horri begira gehien baloratu izan dituzun personak, bai artisten artean, bai zure inguruko pertsonen artean? Nire inguruko personen artean egia da sarea nire betiko lagunena beti egon dela horrez, eta familia baita ere. Osea, horrekin sentitzen dutela suerte handia, eta bueno, betikoak ez diren, baino lagun ononak direnak ere bai. Kontua da, zu olako prozesu batetik pasatzen zarelaik, ulertarazi dezakezula ze pasatzen ari zaizun, baino ez dute guziz ulertuko. Akaso ez dute guziz ulertu beharrik. Baina egia da niri benpin ongi etorri zaitela edukitzea lagunak pasatu dutenak hau eta kontatu diatenak, bale, zuk pasatzen ari duzun hori nik ere pasatu nuen bere momentuan, ez? Eta lagunak hori ez, akaso egin dutenak baita ere bakarkako ibilbide bat, eta orduan justo solatzekin, adibidez solastea izan da niretzat klabe handia, eskatzen izkiot konsejoak haunitzetan. Eduki nuen gaden urteko udan ere bai solasaldi bat super interesgarria izarokin, eta bueno, berak ere bai edukizun momentu ilun bat, eta kontatu zean pixka bat hortan pasatu zituenak, eta ikusten nuen baitaren ere burua hor, eta orduan egia da pixket, bai, bakarkako ibilbide hori egin duten eta más o menos antzeko bizitu edo suertatu zaien personekin harreman hori eta gainerain harreman ona edukitzea, pues egin zaitela, bueno, super onuragarria, beti edukikotu gauzak aman komunean, eta gero desberdintasunak ere bai noski, baino bueno, laguntzen zaitu hain bakarrik ez sentitzen, ez? Eta sentitzen ez zaudela eroa, eta gauza. Bai, itzelazu. Guztiz. Honen arira, euskal musika munduko hainbat emakumeenekin aritu izan geha hitz egiten, eta emakumeak oholtzaratzen direnean gizonek bizi ez zituzten ondorio hainbat izaten dituztela, eta honek besteak beste osasun mentalaren ez zuzeneko eragina duela aipatu izan da, ez? Osea, badagola emakumeek bizi zituzten hainbat hori ez, osasun mentalarekin eragin negatibo oholtzaratzearekin eta guzti hori gizonek ez zituztenak enbeste bizi. Ez dakit, uste hau ez da la musika munduko zerbait bakarrikan, uste orokorra baizik, eta hortaz apurua prisma zabaldu zuen ustez, bai, ametxeta bai olaia, ze aldatu beharko nuke arro laboralean, elkarlan osasuntxoak garatu izateko, adibidez.
Nik hemen, claro, Laiak igual ez dakit ze, errepikatzen dien ze patro izan daitezken edola, nik bai ikusten dut emakumeen kasuan badaola horrez, alde batetik ez zaila zilegitasuna ematen ez, behaien, profesionalak izatearen zilegitasunik ez zaila ematen, eta gero badagoela ere, noski kanpotik hoi jasotako mezua denez behin eta berriro, badagoela ez, iruzurtiaren sindromea askotan barneratua, eta nola kudeatu hori guztia, ez? Izarrok bereziki adibidez aipatzen zuen, eta nahiko publiko izan duzun duzuk esaten zen aritik, kantu biltzan, jartu ninten dien zea batzutan, solasaldi musikatutu batzutan aipatuzun, dokumental badauka honen inguruan ere, nola ez, kudeatu zea guztia, nola momentu batian zen dena zarata, molestatzen zion denak, eta behar izan zuen, urte beteko ez, geldialdi bat, sare sozialetatik eskapo, hori dena zehatu alizateko ez, eta gauza oso fuerteak aipatu izan zuen adibidez, erabakizunean Donostiko Belodromoan itea bere itxiera kontzertua, eta ben esango nuke, elkarrizketa batean, eta esango nuke egunean kontzertuain aurretik, botaziola elkarrizketatzaileak, ez daute den arropuzkeria, Belodromoan egin nahi izatea kontzertu itxiera. Belodroma bete nahi izatea. Bete nahi izatea. Da, inkreiblea kontua, bai. Zait, zuke baukazun zerbetela gehitzeko, esateko? Ostia, barkatu, eske azkeneko komentario horrekin horreitu nahi zatzo tipo batek esekaldetu zatela. Pasako nion eman abizua azkeneko kantan letraren puska bat, entzula ongi entenditzen ezakitze, eta kontesatu nion. Eta bere erantzuna izan zen, urte berri egunean erantzun diazu 10 pustarri zuretzat. 10 pustarri zuretzat hori sartu zaiten como... Osea, iruditzen superraroa, como 10 pustarri zuretzat, erantzun hauzu ez, eta urte berri egunean egin hauzu kasu, eta ezakizetan, ez dakit. Eta, como, eskapatzen zaizkie gizonei beren zerak, ez? Eta, gaina, gizon heldu baz, igual akaso gaua itzen nahi da, baina, bueno. Eta simaz, horretu nahi zortaz. Olako komentarioak jasatea, da, nire ustez, violentzia manera bat ere bai, eta jasatea, egitea, eta, bai, denek haitu izan dugu, ez, olakoak. Baina egia da, aipatzen duzuena, nik ez dut ikusten, edo ez dut aditu, akaso kenduta kasu konkretu batzuk, ez dut haitu hain zabalki kontatzen beren esperientzia emozionalak inongo gizonik, ez? Mainstreamean dagoenetatik ez da bat. Akaso bai, baina, ostia, manera batzuten nahiko harinak eta nahiko, eta, joder, animatzen dut hortara, porque baut gogoa jakiteko, ez? Ze sentitzen duten eta ze bizi duten, zeren guri, joder, eramaten gaituzte, eta plazerra da, egotea olako tokietan, eta solastera gure inguruen, eta okupatzera espazio batzuk, eta ongi egitera izatera, exigentea gure buruekin, izatera resolutibak, izatera graziosak, izatera ederrak, izatera 2000 gauza, eta, hostias, hori ez da ikusten bertzaldean, osea, hasi begira. Animatzen daituzte entzule guziei begiratzeko, begiratzera, hori, ezagunenak diren gizonak Euskal Herrian, eta beren moduak gauzak egiteko, eta ikusi eta alderatu pixke bat. Eta bertzea atratzen duzuen hortik. Guziz bat. Eta bertze 1000 gauza, duela gutxi egonitzen solasean ezakin horrekin, aneraitakin uste dut gure osotasunan inguru musikaria zarelaik eta hola, eta gai hori ere bai da, pixke bat, gai bat erretzen hauena desente, ikusten ditut lagunak musikariak direnak kalkuloak egiten, numerikoak, emozionalak, eta 1000 kalkulo egiten, eta 1000 malabare pixkete ikusteko noiz saiatzen ahal diren ama izaten, eta ongi ateratzekotan, ze urtetan egin ezaketen, ze hilabetetan, eta ze nola antolatu beren karrerak, eta
ostia, nik ez dut gizonik ikusten haien aitatasun baja hartuko dute, baina hortaz aparte ez ditut ikusten malabare horiek egiten eta arduratzen inondik inora erdituko ez duten aurrorren biziaz, ez? Eta bai ikusten dut, hori artista gizon pila bat, eszenatokiak betetzen. Eta aita dire, eta gainera badute aur txiki bat, eta jendeak ez dio erraten, utzi duzu aurra etxean, ez? Eta gero amatxo baldin badago kantatzen, zeren behar du diru hori irabazi, eta behar du diru hori eraman etxera, eta nahi du hori egin, hori delako bere bizitzare bai, areri erraten dut, eta aurren non utzi duzu, ez? Bai. Juergan daudelaik bezala, Andrei galdetzen zaio, non utzi duzu aurre. Aitei etzaio galdetzen aurre non utzi duzu erraten zaio, de puta madre gaur, ez? Bueno, esan honezuk hemen gizonak... Hau ez duten. Ez. Bai, esaten duzunaz, gizonak ez diela ikusten horretan, da ez dabiltzalako horretan. Osea, ez dabiltzalako zaintzalanetan, ez dabiltzalako hain karrera balintzatzen hazkuntza prozesuak bideratzeatean eta hor ardura bat izatean. Osea, claramente, eta ez ditugu esango, bakizkigu bat kasu, zentzuetan roi en plan de, tío, le está echando una jeta bastante maja, asunto guztioni, porque ez daiz taletakoa zen, eta porque ez daiz nuen atazezu kontzertu bat, ez daiz ez como, hostia. Bai, bai, eta bai, aklaratu nahi dut, evidentemente ari naizela pues, bikote bitar, heteronormatibo eta ze, errenduten daik erdituko ez duzun aurra, evidentemente ari naiz gizon cis hetero batetaz, eta bere jarreretaz, argitzalde. Bai, bueno, geho bestetik lan berria daukazu ateratzeko zerrautxa, zaurgarritasuna, indarra eta eraldaketa pertsonala jasotzen dira letrazioen doinuetan. Galdera, behilen etortzen zegoen galdera burura da ez, nola izan da sortze prozesua, baina jakin nahi duguna da nola heldu zaren gai horietara guztietara. Intentzioz agertzen dira gai horiek? Ez da izan... Gelditzen da super ongi erratea, egin dut bilaketa bat, eta egin dut diska kontzeptual bat eta ezakitze, baina egiarran egon naiz depresioakin, eta depresio horretatik bideiatzen nitzelaik, pues, joan dira ateratzen gauza hauek, ez? Eta orduan joan dira ateratzen gorrotoa, joan dira ateratzen minak, tristurak, zinegonak, eta baina bai, da erabat hortik idatzia, eta hortik mundua nola ikusten den, ala islatu nahi izan dut edo, ez? Eta, netzat zerrautxaren kontzeptua da, zerrautxa berez, da ondakin batez ateratzen duzuna egurretik, eta nik imaginatzen nuen, nik egin nahi duten hori, nahi dut izatea, ezakin nola erran, baina edukitzea zentzua, egiazkotasun batekin edo erran dut, hemen eta orain gaude. Osea, uste dut gaur egun bizigaren boragine hauetan, badagola joaten garela nik ez dakitze tokitaraino bidaiatzen, filosofatzen, iten movida pila bat sentitzeko guaiak, eta, tia, osea, ontzaite jarrita arbol batean, segi bizitatzera zura matxi, ez zuzula iten ni puto kaso, zara el guai de la barraka, eta hor zaude pinganilloak iguala tortxun, baina ez duzu bizitatu zura matxi duela 3 hilabete, eta hilbar da bihar, osea. Orduan, uste dut batugula gauza honitz, ordenatzeko pixketetan eri, prozesu horretan lagundu izan hauena da erabat natura egotea hemen eta orain gatea erostera ogie eta itea hori ez, egun eradukatasun bat normala, baina eske egiazki da batzuten gaitzen zaiguna superurrun, baina da egitan gu garena. Orduan, naturak inspiratu izan hau pila bat, eta erraten hon, nik nahi dutena da etor dadila arboletik. Etor dadila egitan gure esenatik, gu garenatik, eta etor dadila hortik. Eta hortik nik inendun nire figura, eta beraz egurrezkoa. Figura hori egiteko bota barko dut kaka, eta bota barko dut zerrautxa. Eta orduan pixke bat zerrautxa horiek dire hemen bildu direnak, edo... Eta beraz, badu haunitze, ondakinetik, eta alere mozten naiz beti idazteko noski. Baina, gero ehuntzen duzu hori. Baina, bai, bada, pixka bat, prozesu horren erakuste edo.
Eta baita ere bada, lehen esan bezala, bada baita ere proposamen laboral bat, ez? Osea, metodologia oso bat bezala, bueno, proposamen bat decir, ontaz nahi bizi mehen balintza hauetan. Bai. Sin duda. Zura bezitan orokorrean, euskal musikako tradizioaren parte dian doinu topa daitezke, bai, lehenko leputiburuan eta baita ere zerrautxan. Referentzia asko daude folkloreari, baina baita euskal musikari hainbaten doinu eta letrai, ez? Baina, zentzuten du laiak. Azken aldean gehien entzun dituzun abestiak ikusteko aukera izango bainu? Ze topatuko nuke, zentzuten azken aldean? Begiratu barko nuke Spotifya, baina bai... Ez du begiratu? Edo ez? Begiratu ezake? Nahizun, bai. Vale. Bale, bai dijoa biratzera, bene boikorrek hartzera, eta biratzera Spotify. Amets zuri ere galdetuko dizut, badakit ez daukazula Spotify. Ez daukat Spotify. Baina, bueno. Eta, bueno. Bestela iTunesen edo CD-izan dituzun. Nik ditut reproduzio zerrendak eta iraten dut, leheno, eske naiz oso delantiko santo, osea, nekatzen naizen arte, egun batean dela, zenbat denbora darmat kanta entzuten aldatu beharko dut, orduan, iten dut nire reproduzio zerrenda berritzeko alegina. Baina igual naben zuten, eske okurrituko zaita adibideren bat. Kanta batzuk jasaten dudala, ai ama, hau igual ja pasada. Ja pasada, ja paso, xa joan da. Gertatzen zait, gaina jartzen ditut lupean berria dienean, etengabe entzuten ditut, erretzen ditut, eta gero jarraitzen dut inertzia zentzuten. Eta momentu batean konturatzenaz, igual ja ez duela ingustora entzuten orduan beste kanta bat berdu dela, eta esten nahi beste da bilatzen. Vale. Da, hola, edo gero bestera vinilo eta holakotan saiatzen naiz. Oso gustatzen zaite, kantak albumak hasi eta buka, eta... Bai, abesti bere testu inguruan, ez, ulertzea. Bai, eta bueno, ez dut uste, gaur egun egia da, artista asko egiten dutela single bidezko zea, ez? Promoa edo behaien, ez, zabaltzen dutena, baina gustatzen zaite asko albumari berari intentzio bat ematen duten artistak, eta gustatzen zait asko. Gaina, hor denean, eta zedean eukanen ere, aleatorion jarri berrian jartzen nun, hasi eta buka, eta entzun bernun ordenean. Parre zai da, bere reproduzio zerren da begiratzen, hor, baina. Bai, ez, eske batut haunitz bilantzikoak eta hola. Orduan, ez dakit, osea, haitu dut azkeneko diskoa izaro gabonetan, justo nata etortzen, nitzen aitzen Lore Ostoak Janire Arantzaberen atala, Vale. Eta gero azkeneko buskedas recientesen sartu naiz. Hori da, bueno, Bai. Oro. Horregatik, ordu nori, izaro gabonetan eta bereziki urte berrion kanta, Silvia Pérez Cruz Mañana kantua, Blanca Navidad, hau da podcast bat, Urre Txindorrak, Vale. Amaia, Tengo un pensamiento te tokoto, gero De Modernaires izena duen talde bat ezakitela nola oskoatuko den, baina izena du Autumn Serenade kantuak, eta, bueno, da nola nahiko 60seko musika eta horrela, Nick Drake, ezakit, sinceramente, ez da norden, baina Pink Moon izeneko kantu bat, folklore, Amaia Zubiria eta Txobin Artola, increíble, Juancho Severio Guberri Umama kantua, Miruaren Mugaz Gaindi, Ola Salvador, Txabela Vargas, Idoia Izaros, Rosalía, Xavi San Sebastián, Vale. La Oreja de Van Gogh, eta gero ja Francisco Franqui Junior Heileren albuma, Madame Birroch, Gitarrika de la Fuente... Osa, denetik. Bai, denetik. Nahiko miztilanea dena ze ondo. Evidentemente horretenak eragintzen zaitu, sortzerako musika, osa ez? Soinu guztioik hortikan bultak ongo dira. Eta, bueno, soinu berri ez itzein da, zure diska berri aurkezuko ezu lesakan, martxo hasieran. Nola presatzen da bat hasiera berritarako? Ez ezakit. Baina osasuna zainduz hori bai, azkenean zaindu behar duzu pixka bat gorputza, boza eta zu burutik egoteko pixka bat osasun ere bai behar duzu ongi egon, hasi que martxo hurbiltzen denean saiatuko naiz kirol gehiago egiten, gauza horiek, eta gero, bueno, nire ustez niri etortzen zait ongi, ostia, zer darakada etortzen zait ongi. Niretzat onuragarria da, ez itea kasoik gainerakoek egiten dutenari. Osa, badago artista pila bat adibidez, eta ni joten naiz kontzertuak ikustera eta hola pixke bat ere bai, ez bakarri disfrutatzeko, baizik eta ere bai, interesangatik ez, jende nola egiten duen, argiak, ze eszenografia duten, ze musikari, ze egiten pixket nola antolatzen dituzten kontzertuak eta hola, baina neri tokatzen zaitenean, jotzen astea, igual gustatzen zait pixke bat hortik deskonektatzea, edo joaten mandimanez kontzertu bat ikustera, joatea
gozatzeko bakarrik eta ja edo saiatzen naiz ariketa hori egiten, zeren bertzenaz eritzen altzara, pentsatzen, jode, hau inbar nuen, edo hau zertaz ez du golain, bueno, eta gero saiatu hartzena da, pixke bat jendeakin ongi komunikatu lantalde guziakin gauzak, eta nola optimizatu ez, baliabideak baita ere, nola egin zerbait pagatzen alduzuna, nola egin zerbait pues antolatzen alduzuna sartzeko bikotxetan, edo jokse, ez, horako gauzak eta burutik, pues, ez dakit, ni benpin disoziatzen naiz desente, eta gero egunean bertan edo aintzineko egunetik eta hola bai egoten naiz bastante bakarrik. Ez naiz hola sobera jendeakin elkartze zalea eta hola zeborria sentitzen dut ja behar dutela, bale, sartzaite hontan eta bai. Egongo da tarot tiradarik, hasi baino lehen. Ah, seguro. Psikologari ez dio kontatuko, bino. Ai, ama. Bueno, mila esker gure etortzeatik, Olaia, ja iritsi zaigu atalaren amaiera, eta, bueno, atalai bukaera bat emateko gaiarekin zer ikusia duen, edo ez, kanta bat eskatuko dizugu, eta zergatik aukeratu duzun. Vale. Pues pensatu dut tokoto amaiarena, pues haitu duzen bezala nagolako bastante orain berekin atope, hasi delako berriz musika ateratzen, beti egon naiz amaiakin atope, baina bueno, justo orain aterako diskoa eta hola berak ere, eta ekarri dut zertaz konektatzen dut pila bat berak duen infantilidade horrekin edo, eta berak kantu hau egin zuen Marisolen korre kaballito kantutik abiatuta, beretako izan delako referente handia Marisol, eta gustatzen zait pixken nola hartzen duen pues, kantu bat beretzat super oinarrizkoa izan dena eta importantea eta ematen dion buelta bere egiten duen eta bar, osea horrekin sentitzen naiz identifikatua, eta gainera berak zaldiaren galopean oinarritu du, bueno, Marisolek baita ere, baina zera hori, kantuaren erritmo, osea da, takatan, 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 korre, kaballito, takatan, ez, eta gauza horiek iruditzen zaizkit super ederrak. Eta nik hori egin dut ere bai justu zaldian laizterrakin diskoan, behin baino gehiagotan uste dut, hartuta galope hori oinarri bezala hortik idatzi. Eta justu izan zen super koinzidentzia ederra, eta bai, gainera eman abisuako bideoklipan eta ere bai sartu genituen zaldiek eta hola, eta hori banon super argi hasieratik eta berak aterazunean kanta, eta gaina zaldi baten gainean ageri zen eta hola, ze guai. Ez dela inongo inventua, baina justu zaldia bat batean dago nahiko presentetan, eretzat izan da, beti animali bat, pues, baduna kriston potentzia, osea. Olaia, benetan, plazera hondi bat izan da, espero aurrerantzan ere elkarrekin topo egitea podcast horretan albalima da, eta esan dakoa, ondo junda dira, kontzertun hasiera eta guzti hori, eta aurrengora arte. Mil esker honi. Mil esker zuri. Corre, caballito, que quiero quedar primera. Mira, todos han salido y yo sigo en la bandera. Y venga que ya estamos listos. Trota por la carretera. Y si todo ya está escrito, yo seré a quien lo lea. Corre, caballito, no me des más vueltas, que por mucho que te muevas no estamos más cerca de la meta. Corre, caballito, sigue la carrera, que si no nos despistamos podremos tomar la delantera. Voy contra el viento, todos me alcanzan, no llego a tiempo, voy despeinada. La última vuelta, estoy cansada y en las apuestas soy la que gana. Voy contra el viento, todos me alcanzan, no llego a tiempo, voy despeinada. El mundo gira, nunca se para, sigue corriendo, no pasa nada. Corre, caballito, no me des más vueltas, que por mucho que te muevas no estamos más cerca de la meta. Corre, caballito, ya nos acercamos y ahora que estamos llegando veo que esto no es ninguna carrera.